Utzegin ez etxi kandelak itzali. Eta zenbat urte egin ditu? Hala, hartza txiki bat. Bueno, Naia, 2 urte bete dituzu baietz, 2. Eta orain jamiztuko dugu deno. Maili, atzera. Nora! Maili! Naia, zuetzea, Naia! Naia, egin putz! Venga, Naia! Venga, Naia, putz! Egin putz! Itzali kandela, venga, cariño! Venga, egin putz! Venga, Naia! Naia, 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 Naia! A ver! Naia! Bota fuerte, Aizea. Fu! Oso ondo! Itzalia! Mila kilo zorion dizu eskaintzen, beste urte berri bat duzulako hasten. Baietz asmatu zenbat dituzun horretzen. Zergaitik ez ditugu txaloka zenbatzen. Bat eta bi! Txalo bero bat! Urte bat osoa igaro da jada. Eskuzabal eta jatorra goazu zara. Horregatik gara zure adiskide ona. Gorazu eta tori musu handia. La